Maiderolea naiz, zinemagilea naiz, orain gaude hemen Tabakaleran, ikusmirak berriaken programaren barruan. Nire proiektua iragoeta sei bide itzen da, behinbeineko izenburua da, eta on, zein metra bat da, eta hori garatzen nabil. Baspi titulo bat dauka edo, dela bilaketa baten egunari filmikoa. Orduan, proiektua hasten da nik Donostiara etortzen naizenean eta etxe batera joten naizenean bizitza eta etxe horretan Elbia Zipitea bizi izan zen. Eta ez bakarrik hori, baita ere etxe horretan eskola klandestino baterik ezun frankismo garaian, ez? Hori jakiterakoan esan nuen, bueno, hemen historia badago eta gainera historia honekin aurkitu naiz eta modu honetan, ez? Orduan ez dut Elbia Zipitearen biografia bat egin nahi, baizik eta bere intimitatearekin nolako elkarrizketa bat izatea, bere ausentziarekin, baina bere barne mugimenduak ezagutzen saiatuko naiz, ez? Hori egiteko nire barne mugimenduetatik atera behar naiz, ez? Orduan, alde batetik filmekuko du errealismo punto bat, ze Donostian dagoen etxea da eta auzoan dagoen bizitza zeo zer islatu nahi dut, ze Elbia Zipitearentzako ere oso garrantzitsua da zen hori, baina beste alde batetik izango du alde onirikoagoa, ez? Ze esan dudan, ez dut Elbiraren kronologia bat egin nahi, bazik eta Elbiraren izatea ezagutu nahi dut edo antzeman nahi dut. Niretzako Elbia Zipitea da espilu bat bezala, eta horregatik bilaketa hau ez da bakarrik Elbia Zipitea bilatzea, baita da bilaketa pertsonala, bilaketa formala, oza, zentzu askotan da bilaketa bat. Eta gero baita ere Elbia Zipitea emakume aparta da, gauza izugarriak egin zituen, baina ez da ezaguna Euskal Herrian. Eta hori ezin da horrela izan. Bere izena eta egin zituenak aitortu behar dira, eta ahanztura historiko horretatik atera behar da bere izena, eta beste leku batean jarri, ez. Bueno, esperientzia oso polita ederra izan da. Alde batetik, ikuditudan bidaideak edo ikuditudan kideak, beste hiru proiektuak eta beraiekin egotea, Laurak gauza berdinean gaudez, nahi dut bakoitza bere proiektuarekin, aurrera ateratzeko gurarekin, eta hori horretan egotea, besteekin murgilduta horretan oso polita da, ez? Eta gero niretzako baita ere, ezkein egite aukera egoteko hilabete bat honetan bakarrik, ez? Eta hori ezin da ez da ordaindu ere, ez? Orduan esperientzia oso polita izan da, zentzu asko, batez ere horregatik. Besteekin egoteagatik, ez bat, bueno, gero baita ere, karo, ukiditugu tutoreak ez dakit, ez, etorri da Oskar Alegria, etorri da Paz Lázaro, Marian Slot, Nikolas Klotz, Ditela, Andritela eta guztiekin ere nire proiektuaren inguruan hitz egin dut. Eta orduan jaso ditut iritzi asko, izan da pixkat proiektua irekitzea eta besteen iritzia jasotzea eta hori betira aberasgarria, ez? Dago gauza bat oso garrantzitsua eta da ikastea libre izaten zure buruarekin, ez? Zorrotza zentzu batean, ze lana da eta horregon behar da, tarduratzua eta papapa, baina baita ere irekitzea, ez? Irekitzea eta lehioak irekitzea eta libre izatea, zure mugekin jolastea, zure burua zalantzan jartzea, ez? Eta uste dut hemen, justo, Tabakaleran eta esan nahi dut, arte garaikia den kontestu honetan, horretarako gaudela, ez? Gure burua eta gure mugak zalantzan jartzeko.